Pau anaien ohar bat ere izan dugu, eneko gazteak bidali dugu oharra. Pandemia indartu aurretik martxoan egin zuela Espainiako Levante eskualdean ba bide bi irekiteko alegina eta biak lortu zituela. Eta bat formula jakin dugu azkenean denboraldiak momentuz 8 lasterketa dituela. Uztailaren 5ean aurrenkoa Austrian eta momentuz azkenekoa ezpaita gero azkenekoa izango Italian. Montzan Heineken sari nagusia. Tartea gortu dugu iluntzekoa gero 8ako egutsitan. Maitane Urbietarekin. Arratsaldeko ordubiak dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Goizak gaur. Arratsaldeon deizuela, Nafarroko gobernuak herrietako jaiak ez antolatzeko gomendioa egingo du datozen orduetan COVID-19ek sortu duen egoeran, udal eta kontzejuen federazioarekin akordioa istear duela iragarri du Javier Remirez gobernu bozeramaleak. Ildo beretik Iruñako kolektibo eta herritarrei ardura eskatu die, Sanferminako ofizialki bertan bera gelditu diren honetan, jende pilaketak sor ditzaketen ekitaldirik ez egiteko eskatu zaitu. Iruña, Tutera, Sarriguren edo Baraina ingudalek esaterako festak bertan berauzteko erabakia hartu.